Deskalabru galanta gertatu behar zen Hondarribiak Kaixa koroa ez irabazteko, eta Mikel Orbañanosen mutilek liga garaiaren garaikurra altxa dute. Lehen luzean denborarik onena markatu badute ere, segituan borroka guztietatik alde egin dute, amaitzearekin nahikoa baitzuten ama Guadalupekoek. Kaikuk bien bitartean azken bandera beretzat nahi zuela eta indarrak atera ditu barru-barrutik denboraldi amaiera honetan sasoi bikainean daudela erakutsiz. Asier Zurinaga gidatutako mutilek bigarren luze ikusgarri egin dute eta hortik aurrera denborarik onena markatu dituzte amaieraraino. Kabo eta Orioren arteko borrokan Galiziarrak irten dira garaie eta Mirotzak laugarren amaitu du azkenean. Oriok aukera gutxi zituen ligari koske egiteko, baina gaur ere antzeman da indarrez justu xamar amaitu duela denboraldia. Hala ere, 180 puntu batuta bigarren izatea lortu du. Aurrez, San Juanek sekulako estropada eginda bere txanda irabazi du. Egia da, tiranekin ziaboga batean edukitako arazo bat tarteko zigortu egin dituztela pasaitarrak. Baina hala ere, gaurko hirugarren denbora onena eginda 10 puntu batu dituzte eta liga 5. Postuan amaitu dute.